Bueno, hemen dut gu eskondu ginen eguneko argazkia. Bidartekoa da etxe hau eta bakaziota etortzen diren bezalakoa egin genuen, etxe bat alkilatu eta gure eskontza eta bidaia hemen pasatu genuen etxe hontan. Zuek oraindik Parisen zeundeten, baina eskontzera etorri zineten Ipar Euskal Herrira. Eta eskontu zintuztena lagun handi bat. Orduan apaiza zen Paulo Iztueta. Bai, garaxe da bai. Zer gogoratzen duzu egun hartaz? Egun hartaz, bereiek eskondu ziren, ni lekuko zuzen izan. Lagun mina nintzen biena eta oso gustora hartu nuen, eskontza hau. Eta egin zen Zokoako parrokian, Piarrez Lazabelen parrokian. Eta okerrez banago gogoratzen naiz, gero bazkaldu genuela, Endaian, okerrez banago. Bai, hori zira. Lagun minak eskontzea zailago alda? Bueno, ez dakit zailo errezago dan, dakidana da oso gustora sentitu nintzela, familiako bat gehiago. Bai, eta hola izan gara beti, familiakoak. Argazkia ikusita bakarrik ere, ez du ematen ohiko eskontza izan zenik, ezta? Ezen zuriri jantzita eta loko gauza ez. Eta, bueno, polita Parisen erosi nuen, leku eder batean, orduan bai oso jantzi polita da. Bueno, Paris aipatu duzu, han bizi zineten, han denetarik egin behar izan zenuen, Baionatik iritsi zinenean, ustot portera ere egon zinela etxe bizitza baten. Persona zahar batzuk ere zaintzen, egon nintzen. Umeak ere bai. Umeak ere bai, eta hori dena Kandelaria joan arte. Kandelaria da, beira Euskaldun batek eramaten du Kandelaria hori, eta da kafean txoki txiki bat, eta oso simpatikoa da, eta behar hartuko zaituzte. Eta, bueno, gitarra hartu nuen, eta joan nintzen. Eta hor zegoen Miguel Arozena. Eta Miguel Arozena galdetu nion, eta esan zidan, ale, kantame algo. Kantatu nion, pues, Atahualpa Yupanqui euskaraz, eta, muy bien, pues sí, vienes. Te pagaré 20 francos por noche. Por noche, ze hori gauean zen, eta hasten zen 10 egun guztietan, baina ni igandetan ez nintzen joaten. Eta, bueno, hor egon nintzen 3 urte. Jakoikoa hori dizit egiteko handia, hiri honetan eriotze zintzen duzu jendia. Natibutan helenadin gizon hogen karia, osoriko toialkiteko zukida zubidia. Kandelarian ez, baina Parisen ezagutu zenuen personarik importanteena aldamenean daukazuna. Bai horixe. Nola izan zen? Hori heldu nintzen Parisera, joan nintzen Euskal Etxera. Eta orduan han zegoen, hola, eta hau Jokin, hau Matxain, hau Iztakiner, eta aurkeztu ginuzten, eta han ezagutu nuen. Hola da. Eta? Zerk erakarri zeintuen? Zu, esate baterako. Maite, gaztea, iraina, agradablea, argia, gauza asko. Maite bindu nintzen kolpean. Eta ematen du berare bai? Berare bai, hori da suertea. Bai, begiratu eta... ez dakit, bizta hona auki nuen nik ere. Orden biak bizta hona. Eta 70ean elkarrekin bizitza joan zineten. Bai, Parisen hola iten genuen, mundu guztiak. 3 ere egon zineten Parisen elkarrekin bizitzen. Hori da. Orduko Paris, 78ko iraultzaren ondorengo hori nolakoa zen? Bizitza oso bizia. Nik uste errekan ibiltzen dira, arraiak itxasa mugitu edo ura mugitu daudenean iraultza ondokoa, nik uste zala askatasun egarriarekin egindako bizimodu bat zala. Gure bizimodua zen ikasketak egitea eta jute ginen defensenera. Eta, bueno, Paris bat nik uste zala benetan arraskatasua irakasle handiak zituena, biblioteka ikaragarriak, libreri ikaragarriak, artea, antzerkia. Liburutegiak, izigarriak. Gu hori harritu ginen, liburu denda horiek, han aurkitzea hemen ez egon ezer, ez egon librurik, ez egon ezer. Eta munduko liburu guztiak frantsesez biztan dena, Eta 72ko abenduaren 28an, ur jaio zen. Bai, zegoen elurra Parisen.
Eiokin. Eta behar bada horregatik jarriko zenioten urri zena? Nola zela gurasoak, aurrez izketan ari ginen. Zer, nola jarriko dio. Zer izaliteke, nola izaliteke. Zer izan zen erabaki, maiteo nola izan zen. Ez dakit nola, baina ur atera zen eta ur. Eta handik 10 hilabetera behar bada umea euskalduna izan zedin edo, Euskal Herria itzultzea erabaki zenuten. Lehenengo Biarritzera. Bai, lehenik Biarritzera jetxi ginen. 6 urtez gelditu ginen Biarritzera. Bai, eta itxura baten, Frantziako gobernuak emandako laguntzai esker, hori da. Ia doanik ateratzen zitzaizu. Bai, etxea doainik. Bai, goratzen naiz 400 franko pagatzen genuen etxea. Eta hori ematen ziguten laguntza aurraren aldetik, genuen deretsua. Bai, guarritutua gelditu ginen, olako laguntzakin. Orduan, Biarritzera heldu zinetenean, ez zenukaten lanik, goian zerua, behean lurra, hori da. Eta zerbait egin behar zen, ez da? Hori da. Bai. Nola buratu zitzaizuan gero liburu dendarena? Bueno, liburu dendarena buruan aspaldik egin duken. Esan dute hemen, Parisen gu beti ikasle ginen, baina ikasle universitarioak, liburu zaleak, borrokatuak, eta ibiltzen ginen liburu dendak ikusten, baina baita ni editorialetan ere. Orduan, editorialen mundu hori ezauten ginen barrutik, jendeakin egonez. Ala tokatu zaitzea egolako. Eta hori horrek animatu ginuzten edo ideiak emantzizkigun desagendun Euskal Herrian olako zerbait guk egin behar dugu. Ez izango Pariskoak bezala, baina Euskal Herriak ere behar du. Eta hemen, gauden inguru honetan bertan, oso gertu. Bai, kale hortan, atzean ikusten den hortan. Hori da Paneko. Zabal liburu denda sortu genduen. Bai, eta aldi berean argitaletxea. Aldi berean argitaletxea. Orduan, Parisen bazeuden gara jartan, bi editorial asko interesten zaigunak hegoaldeko jendean pentsatuta. Erderaz liburuak argitaratzen zituzten. Bazan Rode Biberiko, eta bestea Ebro liburu ezkertiar eta komunismoari buskoak denak. Eta beste aldean debekatuak. Bai, hori izan zen afera. Liburu horiek han ezin zienea aurkitu. Hori izan zen afera. Orduan, han gerozta jende gehiago zebilen horako liburuen bila. Egu esan den, hemen gu trampolin bagaituk hori hango izabitzeko, gure klienteak eukiko dizkiago handik. Egia izan zen, ze handik guk irikita urte betea, larun batetan eta hemen etortzen ziren, baina tromban hegoaldetik jendea gure liburu dendara, liburu bila. Anekdota poli bat dut, baina beti gelditu zait, eta zen Andra Zahar bat etortzen zen, eta beti etortzen zen, eta liburuak ikusi, eta egun batean erosi zuen bat. Eta handik astebetera berriz etorri zen, ze liburu polita, ze polita, nik izugarri maite dut irakurtzea, baina bakizu, ez dut dirurik, eta hori nire erosiko nuke, baina ez dut dirurik. Eta ni hola galditu nintzen, eta egia da errukitu nintzela, eta esan nion, bira gauza bat proposatuko dizut, nik prestatzen dizut, zu etortzen zeranean liburua, eta zuk irakurtzen duzu, ekartzen diazu berriz, ez estropeatu, eta gelditu zen, bueno, ze ondo esan zuen. Eta hola ez da egiten denbora luzean. Egon ginen, ez komertzial hori egiten. Eta 25 urtetan, liburu denda ezin hobeto joan da, joan zen, 1989 arte. Eta hor, itxi egin zenuten. Lotu behar da gure liburu dendaren sorrerako espirituari. Azeran bi ginen, baina gero 10 lagun ere pasatu ginen Zabaletik. Denok lanean sartzen zinetik, langile pasatzen zinetik, sozio berdina zen gurekin irabazi guztietan. Eta gu ezera danok salario bera genduen danok. Gero Joseba Hegoaldea joan zen, hautsi egin zen. Eta euren artean bai, jerarki horiek eta guk esan dugun eredu sozial hori dena hautsi zuten. Han ez dago gure artean hemen ematen zanik. Orduan hor, harremandakiak diferentzia sortu ziren. Laguna ginen, baina diferentzia handiekin. Eta pixkaka, etorri zitzaien ilusio gogoa, iparraldean ere elkar hango eredua jarri behar zutela. Orduan gurekin negoziatzea. Hau, innegoziablea da. Gure filosofia ez da aldatuko zergaitik. Horrela izan zen. Orduan, hautsi ginen duen. Hautsi ginenean esan duen, izten dugu. Bien bitartean Maite, naiz eta zuekin bat izan eta zuei laguntzen ibili, kantuan zebilen. Zure begiek ene maitia,
badute biek lili estia, zeru kolore mireskarria, izarren pare xoragarria, gazte-gaztia zira oraino, egun guzia nago zurixo. Franco bizi zen bitartean ez nintzen joaten, ez da urte nahiko pasatu zidan. Eta gero Franco hil zanean hegoaldera. Eta hori niretzako izan zen berriz hastea karrera bat. Eta Pablo Iztueta zure letragilea, kasu batzutan behintzat. Bai, batzutan, kantu batzuk bere poesia dire, nire herria, oso polita, horrek etxito handia euskizuen, eta gero, nola zen, Pariseko kompositorea, Felicio Ibarrondok, musikatu zuen, zaizituen bi kantu, ez da egunik, ez da gauerik, zikorra gabekorik, sekulago kantua, musikan aldetik sekula. Gaur ez dute nire abotsa kantatzeko moduan, baina hori nik oso gustora kantatzen nuen, holako kantuak gustatzen zitzaidan. Oingo kantuak, eta nik kantatzen dituden kantu gehienak dira nik bizi izan dutan bizitza eta parte bat, eta gure herriak bizi dituen problemak. Ni askoz hobeto espresatzen niz kantu batekin. Zeren ikusten dut hitzakin esan leikela gauza bat, baina hitza eta musika elkartzean, musika nola espresio berezi bat du, enetako askoz hobeki espresatzen niz nik musikakin. Maite Idirin, noiz ikusi zenuen zuek lehen aldiz? Nik ezagutu nuen Maite Idirin, suerte izan nuen hola gertatu zen, Larzabaleko kantaldi batean. Uste dut izan zela lehiaketa bat edo, eta Maitek irabazi zuela lehen prima edo lehen saria irabazi zuela, eta kopa eder bat eman ziotela Larzabalen hori. Bai, eta txundituta erraiten den bezala Gipuzkoan gelditu nintzen, unen abost klasea entzutean. Eta nola buruan nuen ikusgarri bat posibile egin dula egitea kantari multzo batek, pentsatu nuen, baita ezpada sartu eskatu beharko zaiola kantaldi horta parte hartzea. Eta horrela sortu zen hortziken, ezta? Bai. Espainol, frantses, bihotxo handi, hor dira nahiz, jan gure ardi. Nun dira hemen, herri untako, gizon zuzena. Kantaldi bat zen hori, eta gero sartu ginen antzerki moduko pasarte batzu, bertsolariak ere sartu gintuen. Garrana diotet ene gizoneri, ez ezatela barka, rotoin, korsa, oksitan eta euskalduneri. Frantziak nagusitu behar du, Europa guzi hori. Ni naiz, Napoleon lehena, Frantziako emperadore. Neko hartu gintuen momentu hartan ziren gauza partaide oberenak hartu gintuen. Hemen Ipar Eskuadrian eman ginduen 13 aldiz, eta eman ginduen Hendaian, duen loitzunen Azparnen, Baionan, eta hemen Antzokian, eta gero Parisen ere eman ginduen, Bretañan ere. Eta zergatik bukatu zen? Zergatik bukatu zen, hori galdera samina da niretzat. Gurekin kantatzen zuten Peio eta Pantxoak ere. Eta baina ez zuten kantatzen Lourdes eta Xabier Letek ez zuten kantatzen. Eta heiek nahi zuten kantatu Peio eta Pantxoarekin. Eta heiek tiratu zituzten Peio eta Pantxoa heiekin kantatzea. Eta gero horiek biak falta ziren gurekin kantatzeko, eta hola gelditu zen.
arrakasta handiak indulaik. Eta pena izugarri izan zen, eta badakit beste toki askotarik deitu nahi zuten, baina Peiota Pantxoaren rola ordaintzeko, etzen erresa. Gero ez duk amairutaz bihitz erraiteko, eta ez dena azaltzen hori, liburuetan eta ez da azaltzen. Jakin behar da, kantarien artean, izan zela alako burruka gorde edo isil bat. Gu ginen persona batzu kantatzen ginduen edonorekin euskaraz balimazen. Eta aldiz letek, batez ere letek, ertzundik behar bada ere, hori ez nahi seguru hortaz, letek seguru, ezke beraikin hitz egin nuen Oskorriren historiaik. Zenta Oskorrik fama handia bazuen, jadari bildua, ezker gorrikoak zirela, eta letek eta distantzia hartzen zuten. Eta ez zuten nahi, gure iparaldeko talde hau, Oskorrikoekin gehiegi nahastea. Letek ez zuen hori onartzen. Guk ez ginduen mugarik. Guk abeste ginduen edonorekin. Guk ez ginduen onartzen egitea diferentziarik hola ideologiaren gatik. Behar bada horregaitik, gertatu zitzaizuen Zuberoako herri baten uste dut, arazoren bat, ez dut gamailu gokin edo? Bai, egia da. Altzain, joan ginen, ni invitatuan egon, eta ez dut gamailuko batzuk ere. Han ikusten nuen hitz egiten ari zirela organizatzaileakin. Edalako batean organizatzaileetako bat etorri zaitzaidan, esan zidan, hoiek ez dute nahi zurekin kantatzea. Ni harrituta gelitu nintzen, eta orduan begira nola guk nahi dugu ala ere zu kantatu dezazun. Soluzio bat bilatu dugu, eta ez dakit ados bazaude. Eta orduan, hoiek kantatu dezatela eszenarioan, eta zu, eszenariotik kanpo, holako zera bat, mikro bat montatu zuten, eta azkenean han kantatu nuen. Harritu nintzen, baina hola izan zen. Garai hartan, zein zen jenteari gehien gustatzen zitzaion zuen abestia? Adibidez, oso ongi ematekin duen, eta horretzen nahi zuk egiten zenula, abotsa oso goitik egiten zenula, Parisen eta Madrilen. Parisen eta Madrilen, direla bi gobernio. Parisen eta Madrilen, direla bi gobernio. Eta hori zen Michel Labegerik egin kanta bat. Eta horrekin bukatzen ginduen ikusgarria.